Goierriko hainbat herrietan bezala, Lazkaon ere martxan da Euskaraldia, izan ere atzo aurkeztu baitzuten proiektuaren 11koa. Ekimenak ikusmin handia sortu zuen, eta Lazkaotarrek osaturiko 11 laguneko taldea ezagutzera jendetza gerturatu zen. Tapoza ematen do plaza hola ikusi eta jendeak interesa daukela ikusi, eta 11koi dagokionez, bai, jende ezberdin ebiltzen saiatu gea, perfil ezberdinekok, bertako euskeraz dakitenak eta hobiz izango dienak, bai belarri prest izango dienak, eta bertako bai, askotan ez dezuna espero euskeraz erantzungo izunik edo beak euskeraz itean nahi donik, eta holako jendeare bai bildu du, eta nik uste azkenen 11ko polit bat, rol ezberdinekin eta inguru ezberdinetako. Honek dauken lematako bada, euskararik dauken lematako bada, 11ko pertsonai bakoitzak bere 11ko pertsonala osatu behar dola, bere ingurunen, ez? Orduan, ni naiz 11ko parte izan, nik nire ingurun sego barret, familien, lagunen lanen, beste 11 biltzean hau bizit, naiz belarri prest. Eta orduan, biderkatuz, alik eta eremu gehien hartuz. Eskertuko genizueke, mi esker. Uste hori dela politena, ez? Euskaraldi narlo politena. Azkenen dauzkezu perfil ezberdinek, etzen una inundik inoa esperoko aurkituko zen itunak, eta bileratan izenak botatzen junda, bai, baina hau animatuko zan da, haure baita, baina hau bizi, hau belarri prest, orduan nik uste talde hortatik sorpresa politikengo dila, eta gero ja jendea animatzen balin bada, ariketa poli bat izango dela, hemen Lazkaon eta Euskal Herri guztien iteko. Azteko Lazkauko 11ko izango da, enbajadore moduko batzuk izango die herri ordezkatuko dutenak, ez? Eta hortik aurra, guain arte indeu moskeo kanpaina moduko bat, kotxetan utzi genitun espain batzuk eta belarri batzuk eta hola jendea moskeatzeko azkenen, ez? Gero hori azalduz, gaur ja azalpena eta gero bideotxo batzuk ingo ditugu, herriko egoera ezberdinek azalduz eta Euskaraldia zertan datzan azalduz, jendek ondo ulertzeko, guain arte hemendik aurreare lana badaolako, eta gero jendea animatzen jun, ez? Izen emateko eta ariketa gehoz da jende gehiokin, gehoz da politiagoa gelituko dalako. Lazkaoko 11koaren abia puntu hontan euskararen aldeko konpromisoa eta jaigiroa uztartu dira. Musikariak eta dantzariak aurkezpen koloretsuaren protagonistak izan ziren.